Aupa kaixo guztioi. Bideo honetan ikusiko dugu lotura kobalentea. Lotura kobalentea gertatuko da esmetala batekin batzen denean, eta azalduko dugu gutxi gora bera, adibide batzuken ikusiko dugu nola gertatzen den, eta ikusiko dugu Lewisen egitura oso erabilgarria dela mota honetako loturan. Goratuko dugunez, hau da taula periodikoa, hemen kokatzen dira metalak, izatez hau egon ziren metalak eta hemen agertzen dira trantsizio metalak, baina kasu honetan guri interesatzen zaizkigunak lotura kobalentean izango dira hemetik kokatzen direnak, esmetalak. Goratuko dugu, esmetalek daukaten berezitasuna izango da, haien helburua izango da elektroiak irabaztea. Elektroiak irabazi. Ikusiko dugu zer gertatuko den kloro atomoaren kasuan, lehenik eta behin idatziko dugu bere konfigurazio elektronikoa eta kalkulatuko dugu bere valentzia geruza eta valentzia elektroiak. Ikusten dugunez, kloroaren kasuan bere zenbaki atomikoa 17 izango da, hemen daukagu nahi zuzen ere, orduan bere konfigurazio elektronikoa horrela geratzen zaigu, valentzia geruza edo valentzia maila lortzerakoan begiratu behar dugu zein den bere hemen agertzen den zenbakirik handiena, kasu honetan 3 izango da, eta valentzia elektroiak kalkulatzeko, ikusi behar dugu, 3 eta euskaten guztien artean zenbat elektroi batzen dituzten. Kasu honetan, 7. Orain egingo duguna da Lewisen egitura edo Lewisen irudikapena, eta azkenan egin behar duguna gauza bakarra da. Hartuko dugu kloraren ikurra, Cl, eta idazten dugu horrela. Cl. Eta hori begiratzen ditugu zenbat diren dauzkagun valentzia elektroiak. 7, ezta? Orduan, kloraren inguruan jarri behar ditut 7 puntutxu. Zelan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Gehienez, 8 izan dituzte, beraz, normalen jartzen ditugu 2 alde bakoitzen, eta kasu honetan, berdin dio bat bakarrik goian geratzen zaigun edo beste lekure batean. Eta hau izango da, zelan adieraziko dugun kloroatomoa Lewisen egiturarekin edo Lewisen irudikapenarekin. Eta hau oso baliagarri izango da lotura kobalentean. Beraz, kloroa, 2 kloro izango ditugu, orduan egingo dudana da, hau guztia berridatzi Lewisen irudikapenean bezala. 2 kloroak ditugu eta batu egiten dira, daukagu kloroatomo bat eta beste atomo bat. Zer gertatzen da? Hauek dauzkate 7 valentzia elektroi, eta goratu helburua dela 8 izatea, beraz, bakarra falta zaie bai honi eta baita ere honi. Honek 8 lortzeko ezin dio honi kendu, zergatik hau 6rekin geratuko zelako eta esen egonkorre egongo. Orduan, hauek biak nola besteren elektroiak hartu nahi dituzten akordio batera heldu behar dira. Eta akordio hori izango da, elektroiak kendu beharrean, elektroiak, eta idatziko dut argi izateko lotura kobalentearen berezitasuna izango da, elektroiak partekatu. Elektroiak partekatu esan nahi du, biek daukaten elektroiak, kasu honetan hemen goak, batu egiten dira, eta elektroi hau honek eta honek erabiliko du. Eta elektroi hau honek eta honek erabiliko du. Horrelako bi elektroiak batzerakoan marra bezalako irudikatzen da. Eta horrela geratuko zen. Kloro, horrelako marratxo bat, eta 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Zelan kontatzen ditugu? Hemen daude 2, 4, 6, eta nola marra bat daukanez, 8. Kasu honetan, 2, 4, 6, eta marra bat daukanez, 8, beraz, biek daukate 8, biak daude modu egonkor batean. Eta hau adierazten badugu beste modu batean, 2 kloro erabili ditugunez, horra idazten da. C, horriarekin idatziko du, urdiarekin. Cl azpi 2. Eta hau izango zen, modu kobalente batean, kloroak sortzen duen konposatua. Orain, kloro aldatu dugu oxigenoarekin. Oxigenoaren konfigurazio elektronikoa horrelakoa da, bere zenbaki atomikoa 8 delako, kalkulatu dugu bere valentzia geruza 2 dela, eta bere valentzia elektroiak 2, 4, 6. Beraz, idatzi behar dugu O, honen ikurra, eta inguruan 6 puntutxo. Zergaitik, valentzia elektroia, kanpoan eskeneko garuzan dauden elektroiak 6 direlako. Eta egora hau daukagu, zelan elkartuko dira. Honek dauzka 6, ezta? Eta 8 heltzeko 2 behar ditu. Orduan, kalkulatu horrelakoa. 8 heldu behar da. Baina 6 ditu, 8,6 behar ditu 2 lotura. Hau da, elde bate, lotura. Modu berdinean honek 8 ditu, 8 lortu behar ditu 6 ditu, beraz, 2 lotura egin behar ditu. Nola bakoitzak egin behar dituen 2 lotura, hau honekin, egiten dute lotura bikoitza, eta horrela geratzen da, oxigenoa horrela, edo beste modu baten idatzita, hobi, beste substantzia kobalente, konposatu kobalente bat izango da, hemen elektroiak berriz ere partekatu dituzte, euskate 1, 2, 3, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 8. Hemengo erdiko elektroiak partekatzen dituztelako. Beste kasu batekin joango gara orain.
Kasu honetan, nitrogenoarekin gaude. Nitrogenoak dauzka 7 elektroi, horrela izango da bere konfigurazio elektronikoa, bere valentzia geruza B izango da, eta bere valentzia elektroiak 5. Beraz, nitrogenoaren inguruan 5 puntutxu jarri baritut. Ja jarri ditut interesatzen moduan, baina beste modu baten jarritare irtengo zen. Orain, 8 lortu behar ditu, 5 ditu, beraz, 3 lotura egin behar ditu. Kasu honetan berdina, 8 dauzka, 8 lortu behar ditu, 5 dauzka, beraz, 3 lotura egin behar ditu. Nora, bakoitzak 3 lotura egin behar dituen, 1, 2 eta 3. Eta geratzen zaiguna, horra adierazten da, N lotura hirukoitzarekin, eta hemen daude, hemen, 2 elektroi, eta baita ere izango zen, N diatomiko, nitrogeno diatomiko, horrela izango zen, beste konposatuko balente bat. Orain ikusiko dugu zer da gertatzen dena, hemengoak ez direnean elementu berdinak. Elementu berdinak haien artean konposatuak sortu aldute, baina baita ere aldatu alditugu haien artean elkartzen diren elementuak. Kasu honetan, karbonoa eta oxigenoa bi ez metal haien artean batuko dira. Konfigurazio elektronikoarekin, badaukagu valentzia elektroiak. Behin valentzia elektroia ditugunean, kalkulago egiten dugu, jazten dugu hemen. 8 ken 4, hemetik datorren zenbakia, berdin 4 lotura behar ditu karbonoak. Eta oxigenoaren kasuan, 8 ken 6, 2 lotura behar ditu oxigenoak. Beraz, oxigenoak behar ditu 2 lotura, karbonoak behar ditu 4 lotura. Zenbat karbono eta zenbat oxigeno hartuko dugu hau bete dadin? Karbono bat hartzen badugu oxigeno batekin, oxigenoak emango dizkio 2 lotura, idatziko dugu horrela. Karbonoa oxigenoarekin, oxigenoak emango dizkio 2 lotura, oxigenoa pozik dago 2 lotura egin dituelako, baina karbonari beste 2 falta zaizkio. Beste oxigeno bat idatziko dugu, horrela geratuko dena. Eta horrela ja, oxigenoak 2 lotura egin ditu, oxigenoak 2 lotura eta karbonoak bere 4 lotura. Orain pentsatu behar ditugu, ea inguruan elektroi gehiago jarri behar ditugun. Karbonoaren kasuan, karbonoak zenbat valentzia elektroia zituen 4, baina 4 horiek ari da erabiltzen, hemen ez da, jarriko dut kolore horiekin, hemen ari da erabiltzen beraz, ez ditugu jarri behar. Oxigenoaren kasuan zer da gertatzen dena? 6 elektroi zituen ez da, oxigeno batek hemen dago 2 erabiltzen, baina 4 gehiago jarri behar ditugu, beraz, horrela jarriko genituzke, eta dina gertatzen da beste oxigenoarekin, eta hau izango zen Lewisen diagrama. Beste modu baten idazten badugu, nola karbono bat dagoen eta 2 oxigeno, idazten dugu karbono bat, 2 oxigeno, C, bio. Eta hau oso konposatu ezaguna da. Beste adibide batekin goaz. Ez dugu aipatuko, beti bezala konfigurazioa eta valentzia geruza eta valentzia elektroiak, hemen idatzi beharko genukena izango zen 8 ken 5 berdin 3 lotura behar ditu nitrogenoak. Hidrogenoa. Kontuz, salbuespen bat da, eta hemen jarri asteriskoa. Zergaitik. Orain arte beti jartzen dugu hemen 8, azkenean geruzan 8 izan nahi ditugulako, baina hidrogenoaren kasuan, nola bere valentzia geruza bat den, lehenengo valentzia geruzan 2 elektroi bakarrik sartzen dira. Kontuan izan behar duzuena, kalkulak egiterakoan ez duzuela egin behar 8 ken bat, baizik eta 2 ken bat eta lotura bat behar izango du hidrogenoa. Hidrogenoaren berezitasun hau dator, bere valentzia geruza bat delako. Valentzia geruza bat denean, 8 jarri beharrean, hemen 2 jarri beharko genuke. Bakarrik gertatzen da hidrogenoarekin, baina jakin da izuen. Orduan, orain pentsatu behar duguna. Ni jartzen bat, hemen, hidrogenoak lotura bat behar du. Nitrogenoak 3. Jarriko dugu nitrogeno bat, hidrogeno batekin lotuta, beste hidrogeno batekin lotuta, beste hidrogeno batekin lotuta. Hau da, erdian jarriko dut nitrogenoa, hidrogeno, hidrogeno eta hidrogeno. Hidrogenoa posik dago horrelako lotura batekin, ez da? Honekin hidrogenoa bakarra dauka, bakarra dauka, bakarra dauka. Hau bakarra da, igual txartu ikusten da, hau lerro bat bakarrik da. Eta nitrogenoa lortu du 1, 2 eta 3. Orain pentsatu behar dugu inguruan elektroiak marrastu behar ditugu nodez. Nitrogenoak zeuzkan 5 elektroi. Ari gara hemen jartzen 1, 2 eta 3, beste 2 falta zaizkio. Hidrogenoaren kasuan, elektroi bakarra zeukanez, izango da loturan erabiltzen dagoena. Beraz, hau pizkatu bat idatzita horrela geratzen da. Nitrogeno, nitrogeno, hidrogeno, hidrogeno, hidrogeno. Eta lortzen den konposatu izango da nitrogeno bat eta 3 hidrogeno amoniakoa hain zuzen ere, eta azkenarekin goaz. Kasu honetan daukagu oxigenoa eta fosforoa. Bere valentzia elektroiak izango dira 6 eta 5. Egiten dugu kalkula, 8 ken 6, 2 lotura behar ditu. 8 ken 5, 3 lotura lortu behar ditu. Pentsatu. Honek 2 lotura behar ditu. Honek
hiru lotura. Zelan antolatu baldugu, modu bat erraza dena da bitu, hauek trukatzea. Hartzen duzue zenbaki hau, eta zenbaki hau, eta esaten dizue. Azkenean baritugu, 2 fosforo eta 3 oxigeno. Egin duena da, zenbaki hauek trukatzen baditugu, ari dire esaten 2 P behar ditugula eta 3 O behar ditugula. Trukutxo bat da, jakiteko zenbat idatzi behar ditugu gauzak ondo ateratzeko. Modu asko daude, baina hau bat da. Orduan, nik idazten baditut, 2 fosforo, adibidez hemen jarriko ditut, fosfora, eta hemen oxigenoa eta oxigenoa. Vale, ni badakit, oxigenoak barituela 2 lotura, ezta? 2 lotura, oxigenoak 2 lotura. Orduan, fosforekin horra egingo dute. Lotura eta lotura, eta honekin lotura eta lotura. Eta baita ere badakit oxigenoak beste 2 lotura, eta fosforak barituela 1, 2, eta beste 3 bat, orduan egiten dut, lotura eta lotura. Horra lortzen dut. Horretaz aparte, goratu behar dugu, fosfora hemen dituela 3 elektroi, baina guztira 5 izan barituela, beraz, hemen jarri baritut beste 2 elektroi, kasu honetan baita ere, eta oxigenaren kasuan, ari dira 2 lotura egiten, baina 6 dauzkate, beraz, 4 falta eskigu idaztea, hemen 1, 2, 3 lau, 1, 2, 3 lau, 1, 2, 3 lau. Erabili ditugu 2 fosforo eta 3 oxigeno. Beraz, horra ditzoko nuke, 2 fosforo eta 3 oxigeno. Eta horrela geratuko zen.